Kaixo, arratsaldeon, gaurkoan konektoreak eta UE estandar berriaren guruan hitzen USB-C edo orokorrean pixkat teknologia berrien konektoreen inguruan, bale? Gaur egun erabiltzen diren konektoren inguruko hitzaldia izango da. Betiko moduan, kezkarik edo zalantzarik izan ezkero, komentarioen atalean idatzi eta noizean behin irakurtzen joango naiz, eta ahal izan ezkero, zuen kezkak argitzen saiatuko naiz. Bestela, hitzaldiaren amaieran berriro atal hori, komentarioen atal hori begiratuko dut, eta hori, zuen kezkak edo zalantzak argitzen saiatuko naiz. Bueno, ez dakitak izuen, baina azken urteetan Europar Batasunetik saiatzen ari dira pixkat estandar bat sortzen, konexioarekiko estandarrak sortzen. Zergatik? Aparatu bakoitzeko kable bat ez izateko. Danak kable berdina baldin erabilko balute, azkenean kable bakar batekin, aparatu ezberdinak erabiltzeko aukera izango nuke, eta ez genituzke 5 kable behar aparatu bakoitzeko bat. Kablez hitz egiten dugunean, edo hitz egiten ari naizenean, esan nahi dut kargatzeko kableak. Ez telebista bat, kabla behar dut bai edo bai, hau da, kable hori ezin, kasu batzutan kendu daiteke eta beste aparatu batzutan jarri, baina zentzu horretan kable horiek beti jarrita uzten ditugu, eta puntu, ez da, arazoa da, tablet, telefono, argazki kamerak, konsoletako mandoak, gaur egun aparatu askok, ez danak, baina bai askok, bateriaren bitartez erabiltzen dira. Eta bateriak eukiezkero zer gertatzen da, bateria horiek kargatu egin behar dira. Eta nola kargatzen dira? Argindarrera konektatuta kableaten bitartez. Orduan, kargatzeko erabiltzen den kable hori, nolabait Europar Batasuna saiatzen ari dena da ahalik eta kable gutxien erabiltzea. Beraz, hemendik aurrera zer gertatuko da? Telefonoak sortzen dituzten enpresek, erabiltzaileak telefonoak erosterakoa zenean, telefonoa kargadoreik gabe etorriko dira, kasu askotan. Modu horretan, aurretik genuzkan kableak erabiltzeko aukera izango dugu. Honek alde ona eta txarra izango du, alde batetik telefonoa merretiago izan beharko litzateke kargadorea ez daukalako, baina era berean kargadorea ez badukagu, erosi egin behar izango dugu aparte. Eta, gero hor, telefono guztiak ez dute abiadura berdinean kargatzen, eta hortarako transformadore hori berezia izan behar du, eta kasu horretan erosi beharko genuke berriena. Beraz, hemen pixkat erdizkako gauza lortuko genuke. Hau da, sortu nahi duten lege hori erdizka dago. Hori da hemen tratatu behar dugun gaia. Beraz, hitzaldi honetan zerren inguruan hitz egingo dugu? Pixkat, gai ezberdinetan erabiltzen diren konexio ezberdinen inguruan hitz egingo dugu. Hemen azpikaldean ikus dezakezue argazki bat 5 konektore ezberdinekin. Ezkerraldetik hasita USB-A motakoa daukagu, hurrengoa da micro USB, hurrengoa da mini USB, gero Lightning eta azkenekoa USB-C motakoa. Gaur egun zein da gehien erabiltzen den estandarra, USB estandarra. USB estandar asko daude, urteak pasa alan bertsio berriak aterra dituzte, eta azkeneko bertsioa argazki horretan ikusten dugun
azkenekoa da. Eskubialetik hasita lehenengoa, ezkerretik hasita azkenekoa. Bale? Nolabait vertikalki jarrita dago, eta bai gora eta ibera nola kurba dauka, ez da zuzena, bale? Eta simetrikoa da. Beraz berdio zentzutan konektatzen dugun, simetrikoa delako. Bale? Hori da, azken estandarra, sortu den USB-ko azken estandarra. Argazki horretan, ikusten ditugun beste laurak, ez dira danak USB, bale? USB-C-ko ondoan daukagun konektore hori, Lightning, hori Apple-eko konexio berezi bada, bale? Ez da USB-ko estandar bat, beste guztiak bai. Vale? Eta, kable guztietan bezala, bi punta dauzkagu. Vale? Edozein kabletan bi punta daude. Alde batekoa eta bestekoa. Gauza mugikorrak edo kamarak edo zer gauza kargatzerako garaian, kable horrek ere bi punta izaten ditu, eta bi puntak beti ez dira normalak izaten. Vale? Beraz, hori ere kontuan izan behar da. Argazki horretan ikusten dugunak dira, alde batetik USB, ezkerretik hasita lehenengo da USB-ko nolabait lehenengo estandarra. Formoari, zeu da USB-A motakoa, USB-ko estandar ezberdinak orain arte, C motako USB hori iritsi arte, forma mantendu egin du, A motako formoari mantendu egin du, baina nolabait esaterik tripak, hor bai aldatu egiten ziren, eta horrek sortzen zuena da, abiadura hundigoa, kargetzeko ere abiadura hobea, eta bar. Bueno, USB-ko siglak, azkenen Universal Serial Bus uste okarrez banago direla, baina, hau kasu honetan ez da garrantzitsua, eta normalean erabiltzen da edo datuak pasatzeko aparatu batetik ordenagailu batera, edo argindarra nolabait pasatzeko aparatuen bateri horiek kargatzeko. Ez naiz sartuko teknikoki nola funtzionatzen duen, zeren ez da beharrezkoa. Orduan, zertarok erabiltzen da, periferikoak konektatzeko, teklatua, xaguak, bozgorgailuak, gaur egun aparatu asko, impresorak, konektatzen dira USB bidez. Gero, argindarra nolabait pasatzeko, kargatzeko, bai tabletak, bai mugikorrak, edozein aparatu. Eta gero azkeneko, ez pendrive baten, pendrive batean, informazioa gordetzeko, Eta informazioa nola sartzen dugu pendrive horretan, USB-ko konexio horren bitartez. Lehen esan dizuen bezala, USB-C da USB modatako estandarren azkeneko bertsioa. Telefonoetan fijatzen baldin bagara, gaur egun telefono guztiak ez daukate konexio hau, baina gehiengoak bai. Konexio hau baldin badukate horrek esan nahi du kargatzeko abiadura nahiko abiadura azkarra daukatela. Agian ez onena, baina nahiko bizkorra, bai. Azkenean, bai kargatzeko abiadura edo bai datuak alde batetik bestera pasatzeko abiadura hori, ez da bakarrik estandarraren gauza bat. Hau da, guk errepide bat baldin badukagu, eta errepide hortatik 20.000 kotxe pasabar baldin badira, bakarrik karril bat izan ezkero, ritmo bat izan dute, 3 karrile honezkero, bizkorrago pasako dira, ezta? Hori logikak esaten digu. Baina, hortaz aparte, bide hortatik pasabar diran kotxoiek motelak baldin badira, agian egoera ez da konpontzen. Kasu honetan antzeko zer gertatzen da, eta da, adibidez, kargatzeko garaian telefonoak
edo tabletak adibidez, kargatzeko garaian abiadura maksimoa daukate. Horrek ez du esan nahi guk kable bat konektatu ezkero, adibidez, esan dezagun, telefonoak 13 batiora kargatzen duela eta kableak 30 edo 60 batiora ere kargatu ezakela. Horrek zer esan nahi du, telefonak 60 batiora kargatuko duela? Ez, telefonak bere karga maksimo izango du, 13, 20, 30 batio telefonan arabera, bale? Eta kablearen beste aldean konektatzen dugun transformadore hori ere, transformadore horrek ez badigu 30 batio ematen, transformadore horrek ematen diguen abidera horrekin kargatuko du. Deskargadoreak 10 batio ematen balemetu, naiz eta telefonak 30 batioko karga hori jasan, eta kableak ere, telefonoak 10 batiora kargatuko du, transformadoreak ez diolako gehiago ematen. Beraz, gauz da, erabiltzen dugun teknologia, USB estandarra edo beste estandar bat, baina beste gauzak ere kontuan izan behar dira, kasu horretan telefonoa eta transformadorea. Kablean doazen, bi alboetan doazen beste aparatuak, hain zuzen. Beraz, USB-C motatako estandar hau, abiadura altuak eskaintzen ditu, bai kargatzeko edo bai datuak pasatzeko. Eta hemen aipatzen ditugu USB-ko enbat estandar, mini USB, micro USB, lehen argazkian ikusi ditugu, hemen beran daukagun argazki honetan, ezkerretik hasita, lehenengo USB-A motatakoa, 1.0 adibidez, edo 2.0 izan daiteke, gero 3.0 ere forma berdina mantentzen zuen, baina barrukaldean txuriz daukan elementu hori 3.0-an urdin kolorekoa da. Eta modu horretan segituan bereiz dezakegu kable hori edo portu hori abiadura hori jasaten duen, edo ez, hau da USB 3ko abiadura jasaten duen, edo ez. Horren ondokoa mini USB dauka izena, erdikoa micro USB, gero Lightning hori ez da USB estandarrako bat, eta azkenekoa USB-C motakoa. Eta hemen eskubialdean daukagun irudi horretan, bi zutabetan daukagu informazioa eta eskubiko zutabean adibidez hor ikusten duzu, USB 1.0, USB 2.0, USB 3.0, hauetak, gero beste 3.1, bat eta lehenengo bi bertsioetan ere badaude hor tarteko bertsio batzuk, baina ez daude jarrita, baina, hemen esazagun 1.0, 2.0, 3.0 eta gero 3.1, azkenan 3.0 bezalako da, baina bere prestakuntzak edo bere rendimendua hendik hobetzeko gaitasuna duka, estandar horrek. Orokorrean berdina da, baina errendimendu bai askaintzen digu. Eta gero, kargatzerako konektoreak, hau da, telefonoan, tabletean, kamaratan, kargadoretan izaten dugun konexioak, mini USB, micro USB, USB-C motakoa edo Lightning adibidez izan dezakegu. Lightning lehen hasier aipatu da bezala, Apple-eko konektore berezi bat da. Bakarrik beraiek erabiltzen dutena. Horregatik, Europar Batasunak Apple enpresari abisu eman dio, lege bat ateratzen ari da, atera behar dela, eta beraiek ez badute legerakin betetzen, ezin izango dute bere produktuak Europan saldu. Beraz, beraiek ikuste, ora ofizialki ez dute zer esan, okerrez banago, baina USB-C motako aparatuak probatzen ari dira konexio horrekin, nolabait beste enpresa guztiak egiten ari diren moduan. Gauza da, beste enpresak aspalditik daramatela telefonoak merkatura ateratzen konexio horrekin. Appleek egiten edo egin ez duen bezala.
Appleek bere politika da, konektore bereziak erabiltzea, bakarrik beraiek erabiltzen dituztenak, eta, horrek bere gauza honak eta bere gauza txarrak dauzka. Eta hemendik aurrera, lege berri hauekin, edo beste guztiak erabiltzen dituzten konexioak jartzen dituzte, edo izin izango dituzte beraien telefonoak eta tabletak Europan saldu. Vale? Lehen esan dizuzen, hemen ere kontu izan behar da USB-a eta erabiltzen dugunean, batez ez kargatzako garaian telefonoekin eta tabletekin, baina bai disko extraible bat adibidez edo USB pendrive bat konektatzen dugunean ordenagailura, USB-a 3.0 baldin bada, baina ordenagailuan konektatzen dugun portu hori ez bada estandar hortakoa, ez baldin bada USB 3.0 estandarrekoa, gertatuko dena da, bioetako motelaren abiadurara joan beharko dela gehienez. Hau da, ordenagailuak 2.0ko abiadura baldin baduka, abiadura hortara joango da. Eta irudian ikusten duzu, adibidez, USB 2.0 ze abiadura dauka 480 megabits segunduko, bale? Eta USB 3.0, 3.1 adibidez, hemen jartzen dugu, bale? 10 gigabit segunduko, bale? Alde handia da. Beraz, 50 giga pasa behar baldin baitugu pendrive batetik ordenagailura edo kontrakoa, USB 2.0 estandar horrekin, zeo zer esatagatik agian 4 ordu behar ditugu, eta USB 3.0 estandarrekin, agian 20 minututan eginda dago, edo ordu erdian eginda dago, alde handia dago. Beraz, erosten ditugun aparatuak, bai telefonoak, bai tabletak, bai ordenagailuak, bai USB pendriveak, bai diskoak, gauza horiek begiratzea gomendagarria da, bale? Hemen ikus dezakezue, berriro, bale? Mini USB-ko konexioa, micro USB-ko konexioa, USB-C motako konexioa eta Lightning, bale? Appleen kasuan ere, badago gero beste estandar bat, ez bakarrik, baina gehien bat bakarrik beraiek erabiltzen dutena, eta da Thunderbolt konexioa, bale? Thunderbolt konexioa USB 3.0 baino lehenago sortutako estandar bada, Intel eta Appleen artean sortu zuten estandar hori, eta garai batean Intel enpresari ordaindu behar zitzaion konexio hori erabiltzeagatik. Hau da, ez zen doako estandar bat. Telefonoetan gertatzen den bezala, Bluetoothak jartzen baldin badira telefonoetan, teknologia horren patente hori ordaindu egin behar da. Bale? Kasu honetan, Thunderboltko patente hori ere ordaindu egin behartzen, eta okerrez banago 2018 urtetik aurrera ez da beharrezkoa hori ordaintzea. Gauza da, teknologia hori nahiko garestia dela aparatuetan sartzea. USB baina askoz garestikoa. Beraz, ez dituzte jartzen, bale? Eta azkenean, Appleko produktuak edonori zuzendu haude? Ez, Appleko produktuaren merkatua zein da? Goi mailako produktuak dira. Ez dira produktu merkeak, orduan, ez daude edonori zuzenduta. Edonori zuzentzen diren produktuak telefonoetan adibidez, merkegoak izaten dira Appleko produktuak baino, bale? Teknologikoki ere ez dira honenak, argi eta garbi, kotxetan edo zer gauzetan gertatzen den moduan. Produktu merkeetan ezin dugu teknologiarik onena jarri. Applek zer egiten du? Teknologiarik aurreratuena jarri, eta horrek bere kostua dauka, eta gero hori erosteako garaian prezioan daukagu, bale? Ez dut kasu honetan honi buruz gehiago hitz egingo, zeren uste gehiago hitz egin dugula, bale? Baina hemen ikusi zakezu USB-ko estandarretan, bale? 1.0, 1,5 megabit segunduko abiadura zeukan, gero 1.1-en 10 aldiz ia hobetzen da, bale? 12 megabit segundukora
pasatzen da, gero USB 2.0 280 megabit segunduko abiadurara iristen da, 3.0 bost gigabit segundura, gero 3.1 ja iristen da, aurreko abiadura bikoiztu egiten da, 10 gigabit segunduko, 3.2 ja, 20 gigabit segunduko, eta 4.0, baina ez zaio deitzen 4.0, baitzit eta ze motako konexioa lehen ikusi duguna, oraindik asko abiadura handigoa. Kasu batzutan, bai USB 1.0, 2.0, 3.0, hauek lehen aipatu izan bezala A motatako konexioa da, hemen irudian ikusi egun bezala, ezkerretik hasita lehenengoa, A motatakoa da, Gero badaude beste konektore mota batzuk, B mota deitzen dana, micro B, edo horrelako zer, Eta mini USB eta micro USB-tan ere A motatakoak daude eta B motatakoak ere badaude. Adibidez, inpresoratan asko gertatzen den gauza da, ordenagailura konektatzen dugun punta hori USB A motatakoa da, baina inpresoran konektatzen dena ez da ez micro USB, ez mini USB, ez USB A motatakoa, ez da C ere. Izaten da, USB 2.0 adibidez, baina B motatakoa. Baina, beste forma batekin ikusiko genduke. Ez dauka beste, gero abiaduran horrek ez dauka aldaketarik. Bideora eta audiora pasatuko gara orain, eta kasu honetan ere, lehen esan dugun bezala, telebista bat, kontsola bat, musika ekipo bat erosten dugunean, eskaintzen digun konexio horiek ere begiratu behar dira. Zeren, behin erosita ez dago gauz horiek aldatzerik. Badaude adaptadoreak, sistematetik bestera pasatzeko, baina azkenean gauz horiekin seinalearen kalitateak galdu egiten da. Agian asko edo gutxigo, baina aldatu egiten da. Beraz, ez da gomendatzen adaptadoreak erabiltzea. Hau da, baina ekipo zarrak erabiltzen baldin baditugu, hau da, garai baten erositako ekipo baldin badira, eta ez dugu ekipo berezi bat edo berri bat erosi nahi, adaptadore baten bitartez, ekipo zarrak erabiltzeko aukera daukagu, hori, ondo dago, gauza da ekipo berritan, hori ez egitea. Komentariaren zalantzarik ez dezu idatzi, gogoratu nahi dizuet, hori kezkarik edo zalantzarik izan ezkero, komentarioen atalean idatzi eta zuen galderak erantzuten saiatuko naiz. Kasu honetan, bideo analogikoa, audio eta bideo analogikoa, eta audio eta bideo digitala ikusten dugu hemen. Garai batean, ze konexio genuzkan? S-bideo deitzen zena, kable bakar batean zean, laupineko kable bat, eta bideokamarak, VHS bideoko sistemak, gehiengoak konexio kable hori eskaintzen zuten beste konexio batzuen artean, etzen hori konexio bakarra. Gero, osagaietako konexioa, edo por komponentes deitzen dena. Kasu honetan, nahiko kalitate ona ere bat zeukan, eta gaur egun garai bateko bideoak edo DVD-ak edo Blu-rayak izan ezkero atzekaldean konexio hauek izaten dituzte. 3 kablez osatua dago, baina gero ikusiko dugu atal hori. Eta gero VGA ordenagailuko pantailetan asko ikusten den gauza bada. Garai bateko ordenagailuak pantaila bat konektatzeko zukaten modu bakarra VGA-ko konexioaren bitartez egiten zen. Gaur egun, pantailak beste konexio mota batzuk dauzkate, adibidez HDMI edo DisplayPort. Kasu honetan, audio eta bideo digitalako atalean jarri ditugu, HDMI eta DisplayPortzeko konexioak. Gaur oraindik gehien bat HDMI-ko konexioa erabiltzen da, ez hainbeste DisplayPort. DisplayPort gehien bat ordenagailoko pantailetan erabiltzen da, baina beste gauz batzutan ere izaten dugu. Bai HDMI eta bai DisplayPort
audio eta bideoko seinala bidaltzeko aukera daukate. Vale? Baina, hemen kontu zibili bar da, kable guztiak ez dutelako HDMI-ko estandar guztiak, HDMI-n USB-rekin gertatzen den moduan, estandar ezberdinak gaude, eta batzuk abiadura edo informazio gehiago bidaltzeko aukera daukate, eta HDMI-ko kable guztiak ez dira berdinak, eta HDMI-ko toma guztiak ez dira berdinak. Adibidez, telebistetan, HDMI-ko bi toma izaten dira, eta horietako bat soinu barra batera konektatzeko aukera izaten da, baina bestea ez, bale? Gauz hauek ez baitugu begiratzen telebista erosi aurretik, gero ja ez dago hori aldatzeko modurik. Beraz, hori begiratzea, ondo dago gauzek gustatu ezkero. Audio eta bideo analogikoan, ze beste aukera dauzkagu, bideo konpasatua, bale? Eta gero eurokonektorea edo eskartek konexioa deitzen zena, bale? Orduan, orain ikusiko pixkat banan bakoitzan nolakoa den, bale? Ese bideo lehen aipatu duguna, bale? Hor goran daukagun lehenengo konexio hori da, gero konponenteko bideoa RCA konektoren bitartez egiten zen, 3 RCA motatako kableak, eta normalean kable hauek 3 kolorez baren zaukaten, gorria, urdina eta berdea. Kasu honetan, sistema honek alde batetik kable berdean txuri-beltzeko irudi bat zegoen, luminantzia eta gero gorrian eta urdinean krominantzia bidaltzen zen, eta urdina eta urdinarekiko zegoen aldea, okerrez banago, eta gorriarekiko zegoen aldea bidaltzen zen. Vale. Kableak ez daukate kolorea izan beharrik, vale? Beste kable batzuk erabil dezakegu, baina konektorea bai RCA montatakoa izan behar da, vale? RCA azkenen da, puntan ikusten dugun sistema hori esan ezagun. Eta gero azkenekoa, danok ez, baina gehiengoak noizbait ikusi izandako kablea izango da, hori espero dut, VGA-ko kable bat. 15 pinez osatutako kablea da, eta ordenagailuko tubozko pantailetan, edo gero LCD-ko pantailetan ere oraindik ere erabiltzen dira, gauza da, gaur egun ordenagailu askotan ja ez dago aukera kable hau konektatzeko. Baina garaibateko telebistak, ordenagailuak, adibidez, gure ordenagailuko gauzak telebistan ikusi ahal izateko, kable honen bitartez konektatu ezkero, telebistan ikusteko aukera izaten genuen. Gaur egun, aukera hori telebista askotan jaz dago, eta HDMI-ko kablearen bitartez egiten dugu hori, bale? Hemen orain audio eta bideo analogikoko argazkiak dauzkazue, orduan, kasu honetan ere bideo kompuesto deitzen dena, RCA-ko kableak erabiltzen dira horretarako ere, eta kasu honetan lehen bakarrik bideoko seinala bidaltzen baldin bazen, kasu honetan bideo eta audioa bidaltzen da, txuria eta gorriaren bitartez audioa bidaltzen da, bat ezkerreko kanala, beste eskubiko kanala, eta horiaren bitartez bideoko seinalea bidaltzen da, 3 kable dira, 3 kolorez berdinekin. Eta gero, gaur egun ja telebista gehienek eta aparatu gehienek ja ez daukate konexio hau, baina aparatu zarren bat ikiezkero, eurokonektorea edo SCART motatako konexioa da, bale? Bai telebistetan, Blu-ray, TDT, kontsoletan, sintonizadoretan, bale? Aparatu ezberdinetan erabiltzen zen konektorea da. Eta hemen daukazue HDMI eta DisplayPort. Forma nahiko antzekoa da, baina DisplayPort iskina batean guztiz laua da, eta bestea HDMI-areko antzekoa konexioa dauka. Lehen komentatu dizuet, DisplayPort HDMI-aren nolabait ordezkoa da, baina gaur egun behintzat ez dauka aparatuetan erabilpen handirik. Hemendik urte batzute ikusiko dugu nola joan gauza, baina oraingoz ez behintzat. Gaur egun HDMI erabiltzen da, eta hemen ere lehen esan dizuet. Kable guztiak ez dira berdinak, nahiz eta danak HDMI-ko teknologia erabili. Hemen estandar ezberdinak daude, eta ez da gauza bera
pelikula bat edo irudi bat laukan ikustea edo Full HD batean, bale? Bidali behar den informazioa askoz handiagoa da lauka batean eta hortarako estandar hobegoak behar dira, kable hobegoak behar dira eta kontsola, telebista guztiak ez daukate teknologia hori eta alde batetik kablea behar dugu estandar hori betetzen duena, baina bestetik telebista, kontsolak eta beste tresnak ere estandar hori bete behar dute, bale? Horrela ez baldin bada ez dago nolabait probetxua hori atatzeko modurik, bale? Beraz, labur bilduz, urtetan zehar, konektoreak aldatzen joan dira, geroz eta informazio gehiago nolabait bidali behar da momentu laburrago batean, eta hortarako teknologia berriak sortzen dira, eta, betiko gauza, ez? Teknologia aurrera egiten du, eta aparatuak ere berritu ditzazkegu aurrekoa izorratuta dagonean edo nahi izan ezkero lehenago ere, bale? Baina gaur egun hori, garai bateko DVD-ak edo bideoak etxean baldin bozkagu, oraindik ere erabili daitezke telebista berrietan, bale? Adibidez konponenteko teknologiaren bitartez edo bideo konpostorren bitartez, bale? Edo, lehen ipatizuet, egoten dira seinaleko adaptadoreak daude, formatu batetik bestera pasatzeko. Gaur egun adibidez, ez da sistema berri bat, baina sistema optiko baten bitartez bidaltzeko aukera ere badago, kalitate oso naduka, baina adibidez, soinuko ekipoak, denek ez daukate hori, telebista gehiengoak badaukate teknologiari, baina, azkenean, nolabait, segun eta zer lortu nahi dugun, bai erabili behar ditugun tresna horiek eta erosi nahi ditugun tresna horiek zer teknologia erabiltzen duten ondo begiratu behar dugu elkarlanean ondo egiteko, bale? Eta, gaur egun modan dagoen konexioa zen da USB-C, bale? Batez ere, bateriak eta kargatu behar direnean, horren inguruan gehien bat USB-C motako konexio erabiltzen da, baina ez denetan, oraindik ere, aurreko estandar batzuk, baina pixkat garestio gatatzen delako, eta bateriak oso handiak ez baldin baira, da kargatzeko miliamperio asko ez baldin badira, normalean ez da erabiltzen USB-C mota. Beraz, aparatuak geroz eta bateria handigoak ekartzen dituzte, miliamperio gehiagorekin, eta hori gertatu ezkero, USB-C horrelako estandar hobegoetara pasatzen hasiko dira, bai tablet, bai telefono, edo beste aparatuetan, bale? Mila esker, gaurkoan gure hitzaldia entzuteagatik, edo edozen momentutan hitzaldi hau YouTubeen ikusi ezkero, mila esker. Ez dakit kezkari daukazuten, kezkarik baldin daukazute idatzi komentarioetan mesedez, eta oraintxe bertan argitzen saiatuko naiz. Ziazu ezer idazten, kezkarik ez baldin daukazute, hemen utziko dugu gaurkoz, eta kazetuguneko hurrengo hitzaldietan ikusteko animatzen zaituztet. Aste honetan hurrengo ostegunean hitzaldi hau daukazue, baina gazteleraz, eta oraintxe bertan ez dukoratzen, baina kazetaguneko webgunean ikus dezakezue eskaintzen ditugun hitzaldiak, ikastaroak, eta astero izaten dira hitzaldiak, gai ezberdinak lantzen, eta, espero dut interesgarria izatea. Besterik gabe, kezkarik ez badaukazue, hemen utziko du gaurkoz, eta mila esker gure hitzaldia ikusteagatik, bale? Mila esker eta hurrengora arte.